etxeko ateak irekiko ditugu. Edo beste modu batera esan da, kasetaritzaz arituko gara. Prentxan, irratian eta telebistan, zein da oroar emakumeari aitortzen zaion rola eta tokia eta zein da gizonari aitortzen zaiona. Ze saietan aurkitzen ditugu emakumeak. Holako galderak egin ditugu gaurko saioan eta erantzunak ere, noski, jaso ditugu. Identitateak saioan.